Campanades amors. Sistema kapitalistak beti nahi izan du gazteri sumiso eta obediente bat. Orduan horretarako tresna ezberdinak erabiltzen ditu gizartea kritiko bat eraikitzeko. Bere erara gaztetikan gazteak nolabait moldatzeko. Horretarako sistemak tresna esan bezala tresna pila dauzka, droga direla, komunikabideak, pop musika edo mila era gazte hori euren erara kontrolatzeko. Egun azkenengo hamarkadan erasoa zuzena izan da Estatu Espainolaren eta Frantziaren eskutik. Gazte erakundea legez kanpo utzi zutenetik atziloketa, ehunka atzilotuak eta torturatuak izan dira eta espetxuratuak ere. Zaramaga auzoa ez da beste estepzio bat izan, hemen ere erasoak zuzenak izan dira. 2008an Gasteizen egindako sarekada baten ondorioz atxilotua izan dute, eta 2009an Euskal Herri mailan egindako sarekada baten ondorioz Gasteiz oso kolpatua izan zen eta oso honetan hiru gazte izan ginen atxilotuak. Atxilotuak torturak salatu genituen eta espetxean denbora laikotxo eman dugu. Eta, etxo ebanik badago gazte bat, espetxean dagoena. Lortu nahian, individualismoa nagusi da gaur egun auzoan, lonjen sakamenaketarekin, gazte pila gure etxeetan geratzen dira ordenagailuan, edo individualismoari bultzatu dutenak, apurka lortzen dute. Dena den ere, esan behar dago, gazte mugimenduak egindako lanak nolabait lortu dela hori apurtzea, eta egun bizirik dirau borrokarako grina hori. Zaramagako beste egun importante bat Zaramazulo izan da. Sortu zen Asamblea de Paradosetik, ondoren errekorrido importante bat izan du, eta gara azkenengo urteetan sistemak bultzatutako individualismoen ondorioz egoera okerrago batean zegoen. Azkenengo urteetan gazte mugimenduaren suspertzearekin hor ari ginen gunea bera indartzen eta osoko gazte mugimendua indartzen, baina 2009 urtean D-IRU-Mren kontrako operazio baten aitzakipean Zaramazulo iztea erabaki zuten. Ni duela 2 urte atxilotu ninduten eta nire lan politikoa egiteagatik, batez ere represioa salatzeagatik, torturen salatzeagatik, eta duela 2 urte gauean etxean sartu ziren, lotan ginen bitartean, eraman gintuzten Madrilera, eta han igaro genuen 3 egun, komisaldegian, isolatuta, eta handik espetxera. Horri ibili gara hilabete batzuk, eta azkenean batzuk oraindik jarraitzen dute barruan, eta beste batzuk atea gara fiantzapean. Eta orain epeketaren zen gaude jende pila bat. En cap dels vostres dies i que la mort us persegueixin les nostres memòries. Assassins d'errors, assassins de vides, que mai no tingueu en cap dels vostres dies i que la mort us persegueixin les nostres memòries.
Koldon arazoak daudela argi dago, ainargi ez dagoena da guztio kontziente direz. Gainera, zuzendaritzak egiten duen presioagatik, bai irakasleengan, bai ikasleengan, jendea ez da ausartzen arazoak salatzera, eta beti amaitzen dute berdinek arazo horiek salatzen. Eta, zuzendaritzaren beharra bizikideta hobetzea da, baina arazoei irtenbidea aurkitzerako orduan egiten duten bakarra trabak jartzea da. Lehen adibidez, nik ikusten nuen gauza mugimendu abertzale handiago zegoera, adibidez iak indar gehiago zeukan Koldon, eta orain uste dut eson adibidez daudela 2 pertsona edo, eta, alde horretatik pixkat pesimista ikusten dut. Baina beste alde batetik sortzen ari garen Koldon Mitxelenako ikasle asanblada nahiko baikor, eta espero dut gauzak aurrera ateratzea eta ikusten da jendeak iniziatiba daukala edo. Azkenean zure harreman pribatuak edukitzeko ondo dago, baina azkenean esan genuen orain dela gutxi gogoratzen dut, esan genuela hemen ematen dugu denbora guztian, ez gara inoiz hemendik ateratzen, eta azkenean aspertzen zara. Zergatik ez gara ateratzen, hemen gaude gazte pila bat auzoan, eta ez gara ateratzen ez dagoelako lekuren bat. Ez dago leku publikoren bat guztiok elkartu alizateko ez dakit, lokal hutsaren batean ariketak egiteko, ez dakit tailerrak, kontzertuak edo ez dakit hor egoteko, harremantzeko eta guztien artean hitz egiteko, eta ez dakit futbol txapelketak egiteko edo dena delako. Zaramagoko gazte asanblada ondala 3 urte sortu zen. Dena hasi zen, Zaramazulo itzi zutenean, bertan gazte mugimendua oso bizirik zegoen auzoan eta hainbat ekintza egiten ziren, baina itzi zutenetik gazte mugimendu hori sakamanatzen joan da eta itzali egin da. Eta horregatik hainbat gaztek elkartzea egiten nuen auzoan gazte mugimendu hori berrantolatu eta elkartzen hasi ginean hainbat ekintza aurrera eraman egin dituen, baina konturatu ginen nahiz eta gogo handiak izan, lokal baten beharra genuela ekintza horiek aurrera eraman. Problematika horren aurrean, hasi gara gazte asanblada, hasi gara lanketa berezi bat egiten eta jendea apur bat arazo honetaz kontzientziatzen. Horrela, hasi ginen auzoko lokal huts guztiak identifikatzen eta konturatu gara 60 gutxienez badaudela eta gu bulebarrak poliki-poliki itxiarazi dituen komertzio guzti horiek guk erabileraren bat aldiogora eman. Eta arazo honen aurrean, ari gara aurrera poliki-poliki aurrera egiten eta Zaramagako beste hainbat gazte eragilerekin harremanetan jartzen.